Kaixo eta ongitorri denoi datuetatik tiraka saioaren atal berri batera gaurko honetan ere datuz kopuruz beteta gatoz, baina baita herritarren istorioz kalean jasotako iritziz eta adituen balorazioz beteta ere. Gaurko honetan zeri buruz hitz egiteko, hasteko datu bat 69,31,31. Horixe da Zuaiztiek hartzen duten Debagoineko azaleraren 100%. Hau da, Debagoineko azaleraren 2 Zuaiztiez dago estalita. Oñatiko lurren zenbat dago Zuaitzez estalita eta uste duzu Debagoienean Gipuzkoan baino gehiago edo gutxiago dela? Emuten dago gehiago, mendi zinguratuta dago Debagoiena, así que nik hori uste. Nik gehiago esango neben. Nik uste dut gehiago, porque Oñati izan da beti baso zer lur guztiak baso eta pinuritxa, ariztitxa, aritz eta pagota, mendiziak oso zertuta. Ez nuke esango diferentzia handi da honi, baina igual gehitxu hau, Debagoienean, bai. Gehiago, gustoko jaten gehiago izatea. Eta Oñatiko lurren zenbat esango zenuke dagoela baso ez estalita? Jakina dela Gipuzkoako azalerarik handizenak herrisa, igual 150 da, ez dakit. Ez dakit gutxienez 75 gehiago igual, ez dakit. Bueno, imaginatzen dut asko, ez? Osea, edadura parke naturala hartuko bagenu, 80 ez dakit, altu txamarra iruditzen zait. Nik esango nire 160. Az gaitezen bada zalantzak argitzen eta horretarako, lehenengo eta behin, Euskal Autonomia Erkidegoko, Gipuzkoako eta Debagoieneko azalera nola banatzen den ikusiko dugu. Baso moduan sailkatuta dago 3 kasuetan azaleraren zatirik handiena, baina baso horren barruan ez da dena Zuaitza. Izan ere, baso eremu moduan hartzen dira Zuaitzez estatlitako eremu ez gain, larreak, sastrakak, arkaitzak eta bestelako azalera batzuk. Eta ikusten duzue Debagoiena dela mota horretako azalera gehien duena. Zehazki Zuaiztiez berbetan hasten bali bagara, kasu honetan ere, gure bailara Gipuzkoako eta EAeko 100%tik gora dago. Erkidegoan azaleraren ia 155 da Zuaiztia, Gipuzkoan ia 162 eta Debagoienean ia 170. Esan baina, bailarako herriak banaka aztertzen jarrita batetik bestera badagoela alderik. Hala lehintz gatzaga da Zuaizti gehien dituen herria, bai behintzat bere azalera kontuan hartuta. Herriaren azaleraren 183 Zuaiztia da. 180aren bueltan daude baita ere Elgeta eta Aramaio. Ikusi duzuen moduan Oñatin egon gara gaur gaiaz berbetan, eta han 173,42 da Zuaiztia. Sailkapenaren beste muturrean aldiz, Aretxabaleta eta Eskoriatza daude. Aretxabaletan 155 inguru da Zuaiztia eta Eskoriatzan 162 inguru. Debagoienan beraz, 170 inguru da Zuaiztia, baina hori asko edo gutxira eta kasu honetan kopuruak ze garrantzia du. Gaurko saioan zehar bide lagun izango dugun oñatiar batek argituko dizkigu zalantza horiek. Julen Astigarraga da bera, ekologian doktorea eta Suediako Lundeko Unibertsitateko ikertzailea. Adibidez, Europan, honek Nazio Batuen erakundearen txoste honek aipatzen dauena da 157 dala basoa, eta Espainian 157 dala basoa. Nafarroan adibidez, behira bilin nintzen baita eta 157 inguru zen. Beraz, datu honek apur bat buruan eukitea, komentauekena da, Debagoienako datua, Espainiako gana eta Europako batazbestekotik gora dauela, ez? Baso azalerari dago. Azkenean, basoak zenbat gehiago, zenbat hobeto, hori izango zen galdera, baina nik uste dut horretik beste galdera bat planteatzen dela zenbat gehiago, zenbat hobeto, baina zertarako, ez? Eta apurba galdera hortatik irakazten bagara, nahi guztaik esaten eta gure arloan asko komentaiken duen terminoa da basoen multifuntzionalidadea. Basoen multifuntzionalidadea, hitzak esaten dauen modura da, baso batek, ekosistema batek, kasu honetan basoak, hainbat funtzio betetzeko dakon gaitasuna. Funtzio horreik gizarteantzat ezinbestekoak dira, eta baita da ekosistema baten funtzionamendurako ezinbestekoak. Adibide batzuk jartzearen funtzioenak. Samurrena edo guretzat ohikoena dana da elikagaiak eta egurran ekoizpena. Hori da basoak
lehenengo etortexakun funtzio bat eta danok ulerketan duna. Baina baso bate beste hainbat funtzio bat betetzen ditu. Adibidez, bioaniztasunan babesa, lurzoruaren babesa, uran erregulazioa, kliman erregulazioa, gure aisialdia, gure osasuna, ez? Beste honek izango zean multifuntzionalia aipatzen dugunean, funtzio horreik aintzat hartzeia, ez? Horreik adibide batzu besterik ez dira. Gertatzen dena, funtzio horreik aldi berian maksimizatzea, aldi berian bateragarri ikia ez dela samurra. Eta orduan, funtzioak zelabait gizarte mailan jerarkizatu egiten dula. Adibide bat jartzearren, 20. mendean ziar, batik bat egurreko izpena lehenetsi du, eta beste funtzioak, izan bioaniztasunan babesa, uran erregulazioa, o klimana, zelabait izatearen alde batera jarri du, ez? Eta Julen Astigarragaren azken azalpen honek urrengo puntura garamatza, urrengo gaiarekin lotura duelako. Gurean, koniferoak hau da pinu moduko zuhaitzak, edo hostozabalak hau da pagoa edo aritza bezalakoak dira nagusi? Debagoienean, koniferuak edo hostozabalak dira gehiago. Ez da kontrolik horren inguruan. Ez da gizte. Ez da kotideiarik, bez? Baina hostozabalak esango dut. Nik uste dut hostozabalak. Bitakon bat bota. Koniferua, politxe badala, venga. Ez dakit, koniferak esango nuke hemen, kaletik biztenak bera daudelako, baina egia da gero basuan, hostozabalak, ez dakit, 50-50. Eta zein da hemen inguruetako basoetako zuhaitz ohikoena? Eta bigarrena? Nik uste pinua eta txistixa, baina ez dakit. Pinua, izan leke da bat, eta aritza, adibidez? Aritza, ez dakit. Pues no sé, me imagino que los pinos más y ez dakit, pentsatzen dut gehien pinuak, eta gero ez dakit ze izen duen, ez dakit zein izango den. Zuhaitzik niretako pagua. Eta bigarrena, arista. Ez dakit, pagoa eta pinua jarriko nituzke, bat bestean aurretik ez dakit zein, baina pinu gehitxoa igual. Venga, hoxe. Nik pinua dela esango nuke, baina jendea ez da pinua arduratzen. Debagoienean datuak argiak dira gure basoen, gure zuhaizten 63,6 mota horretako arbolaz dago osatuta. Datuek erakusten dute gainera debagoienean bereziki dela nabarmena hori. Gipuzkoan 2 motak nahiko parekatuta daude, naiz eta hostozabalak gehiago izan. Euskal Autonomia Erkidegoan ere hostozabalak dira nagusi. Zuhaitz espezie konkretuetara bagoaz, zuhaitzen 29 intsignis pinuak dira debagoienean, ia 18 pago arrunta eta 7,5 larizio pinua. Azken urteotan beste toki batzuetan hainbeste zeresan eman duten eukaliptoak aldiz, 0,4 dira debagoienean. Gure ingurunean koniferak asko ugarixoa dira egurreko izpenerako aproposagoak izan dialako 20. mendean ziar. Aldiz, hostozabalak gutxiengoa dira, hostozabalak beste funtzio batzuk betetzen dituztelako, ez? Gure ingurunean batik bat dauz erlazionatuta bioaniztasunan babesakin, o gure aisialdiakin, ez? Orokorrean geixo faten gara hostozabalen basotara, konifera basotara, baino astebukara baten, pasio baten mutera faten garenean adibidez, ez? Koniferak asko ugarixoak izatea hostozabala baino, gure kasuan emuten da moura, hor paseien dana multifuntzionalea bidarrean kontrako egiten dula. Egiten dula funtzio batzutan asko zentratu. Eta hori da, adibidea jartzearen apostu bat egiten dunia moura, ez? Guk bota 100 euro dakula, eta 100 euro jolasten dana batera, garai honetan oso ondo urten leke, baina garai txarretan 100 euroa galduko. Apur bat hori izan da koniferakin gertatu dana, edo gertatzen da behiena, ez? 20. mendean apustu hori oso ondo urten xaku, koniferak asko ugaritu dira, baina gaur egun klima aldaketaren testu inguruan agian apustu hau peligrosua da. Adibidez, 2018an, nik uste danok gogoratuko gaela, zela etorri zian izurrite batzuk, gaur egun ondiokan nabarmenak diala, gure ingurunetan, eta batez be koniferari eragin otala. Orduan, kopuruak, konifera asko egotiak, esan nahi dau, izurrite hori ongo baten bi ongoen eraginez, batik bat, asko zabaldu zala, gure ingurunean. Orduan, konifera ugari eukikia, koniferikiko apostu oso handi bat ikia, azalera handi bat okupatzeak, esan gura buena, zela bai zaurgarritasun bat,
areagotzea xauela ingurune bati. Aldiz, gu baldin mageukan koniferan 1%, Hostozabalen beste 1%, ez? Orekatu hau dana, hor gertatuko zan, baso batzuri eragingo hostela eta beste batzuri ez. Eta nik pertsonalki uste dut bai dela apustu seguru haua, izan be ez dakigu zetorriko da. Gutxi gora bera badakigu klima aldaketan naiz eta gaur emitikiari jare, klima aldaketan onjokan gora egingo dauela, badakigu gutxi gora bera zetorrikoan, baina ez dakigu zehazki zer gertatuko da. Orduan, ni zentzu horretan askoz konservadorio naiz, eta uste dutena da oreka horrek gizarteari erresilientzia handixea mundu xauela. Orduan, nik uste bai dala apur bat berpentsatzeko garaixa kontuan izan da gure biharrak beste batzu diala, hausnartzeko garai bat zer lehenetxi behar duen. Eta uste dut importantea labaikia aipatzea ez dala burruka bat, ez dala Hostozabal koniferan zen alde zauz, ez doia, uste dut burruka horreik antzua diala, eta nik uste dut gehiago dala hausnartzeko garai bat, eta, gaur egun zeintzu diak gizarteakon erronka. Erronka horretarako ze kudeaketa, ze espezie, kasu honetan, lehenetxi beharko ditugu, ez? Eta hori izango esala apur bat gaur egun tokaitxexakuna. Goazen orain, zuhaiztiak beste irizpide baten arabera sailkatzera baso naturalak eta landatutako basoak. Eta kasu honetan, Euskal Autonomia Erkidegoan nahiko parekatuta dagoen arren egoera, Debagoienean baina batez ere Gipuzkoan ikusiko dugu landatutako basoak direla jaun eta jabe. Debagoienean basoen 71,5% landatutakoa da, eta Gipuzkoan 92% igotzen da kopuru hori. Eta horren inguruko hausnarketa ere eskatu diogu Julen Astigarragari. Uste dut garrantzitsua aipatzea lehen klima aldaketa aipatuot, eta hemen aipatzea lurrera bileretan ematen dian aldaketak eta baita espezie inbaditzaileen kontua, ez? Lurrera bileretan ematen dian aldaketak aipatzen dugunean da, adibide bat jartzearren, lehen imaginau daigun baso gailukala, eta gaur egun hiri eremu badaku, herri eremu bat, hor lurrera bileran aldaketa bat egon da, ez? Basotik herrira paseu da, edo lehen nekazal eremua sana gaur egun baso bihurtu da, horbe aldaketa bat egon da. Hor, bisualki, zuhaitzez betetako ekosistema bat izan arren, ekosistema hori goitxi bera guztiz zeharo aldatu du. Lehen, imaginau, pagadioa geukala, pagadioa izoindu inula, eta oin landatu dula konifera landaketa bat. Naiz eta berdin zuhaitzak egon, guztiz eraldatutako ekosistema bat izan da. Eta lehen geukan funtzio batzuk, gaur egun beste batzu daku ekosistema mailan, ez? Eta hori izango esan lur erabileretan ematen dian aldaketak kontuen hartuta. Eta aldi berian, espezie inbaditzaileen kontua be, garrantzitsua dela. Espezie inbaditzailea dira, oroar kanpoko espeziea dianak, bertako tubiken dianak, eta bertako espezieei zelabait negatiboki eragiten doztenak. Adibidez, gure ingurunean, onjokan Debagoienan oso guarixa ez da, baina ikusten da, adibidez, eukaliptoaren kasua, ez? Bi adibide honek, lur erabileretan emoten aldaketak, espezie inbaditzaileenak, lehen aipatzen hemen klima aldaketak, honi dira, guk deitzen dozteu aldaketa globala, ez? Aldaketa global horren adierazle batzuk. Kasu honetan 3 adierazle. Aldaketa global honek adierazle gehiago dako, baina dira 3. Eta aldaketa globala deiketan xauen honi da mundu mailan emundan aldaketa bat, eta gainea oso epe motzian, azken 200 urtetan emundan aldaketa bat izan dalako, ez? Uste dut garrantzitsua ala kontuan hartzea, naiz eta landaketak egin, kontuan izan behar duguna ala, basoa oso ekosistema komplexua dela, eta dakun ezagutzarekin ez garela gai, baso bat bere komplexutasun dan horretan sortzeko, ez? Baduzu basoetan zuhaitz artean ibiltzeko ohiturarik, eta zer onura ekartzen ditu horrek? Bai, mendixan ibiltzen gara, oinez eta korrika, eta, lasaitasun noi ekartzen daz, eta gustura ibiltzen diz. Mendira joaten nahi zenean, edo basoan ibiltzera, uste dut, naturarekin kontaktu hori eta edukitzea, ona dela, guretzako. Salud mental, ya sabes que eso... Buruko osasuna da, erlaxatu egiten du. Oso ona da osasunarentzat mugitzea, eta horrela denbora pasamerkea duzu. Perretxigu zale izen naiz, eta perretxigu bilketan ibili zen naiz. Bai, mendira, bastante, eta gila, baso pixkate, kaotikoagoak, aritza edo pagoa daudenak, eta beste esparru batzuk ematen dira, olako
goroldio guneak eta paisajistikoki asko ze politiagoak. Eta uste duzu ondo zainduta daudela zuaiztiak, egoera honean? Bai, ni pasean izenetik enbuten da ondo dauela. Gero horre garbiketa eta ikusten dira mendixan dauzela, zike nik itxura honean ikusten dut. Bueno, bai, ez esango nuke. Bai, koniferan uste jabeek zaindu podituzte, ez da nola bai. Eta gero basua, bai, niko txukun, iritzen zaitu dela, bai. Zaindu, bastante ondo zaintzen ditu hemen basuak. Bai, nik uste bai ez, Ukiten da bai zaintza, ez dakitena da zenbaterainoko ondo txarto, baina bai, uste bai ez. Pues no sé, yo cuando voy al monte echan limpieza de hayas. Ni mendira noanean pagoak eta bota egiten dituzte mendia garbitzeko, dena itxita dagoelako, baina gero mendiak zikin egoten dira, benetan diot. Jendeak ez du mendian lan egiten, lantegira doa eta kito. Baserritarrek inausi egiten zituzten, bota orain ez dute horrelako ezer ere egiten. Podaban, tiraban y hacían de todo, ahora no hacen nada de eso. Hitz egin dezagun orain basoen jabetza pribatukoak edo publikokoak izan daitezkelako. Naiz eta ikusiko dugun moduan, Debagoienean bigarren horietakoak gutxienekoak izan. Euskal Autonomia Erkidegoan baso azaleraren 42% da publikoa. Gipuzkoan horren erdia eta Debagoienean are gutxiago 12,11. Eta esan 12,11 kopuru txikia bada, Debagoienean badirela kopuru horren azpitik dauden herriak. Elgetan adibidez, esan daiteke praktikan ez dagoela jabetza publikoko basorik. Eta Aretxabaletan eta Arrasaten adibidez, 5% baino txikiagoa dela hori. Lehentz Gatzagan aldiz, ia 70% da baso azalera publikoa. Eta sailkapen honek basoen inguruko beste erronka batetara garamatza, baso jabeen belaunaldi aldaketara hain zuzen ere. Izan ere, baso jabeen belaunaldi berrik badakite zer dakarren base baten kargu egiteak eta prest daude horrek dakarrena euren gain hartzeko. 2020ko irailean sortu zuten Gipuzkoako Foru Aldundiaren ekimenez Basotik Fundazioa lurraldeko basondarearen kudeaketa jasangarria bermatzea helburu. Eta hau esan digu bertako gerenteak baso jabeen belaunaldi aldaketaz eta horrek ekar ditzaken ondorioi aurre egiteko duten proposamenaz. Belaunaldi aldaketa honen arazoa ez da interes falta, baizik eta jakinduria edo almen eza. Kontua basoen zanketa alde batera usteak arazoak eta arriskuak sortzen dituela. Ez baso jaberentzat bakarrik, baizik eta gizarte osorentzat. Sut eta gaixotasuna arriskuak areagotzen dira, klima aldaketari aurre egiteko beharrezko den basoen CO2 xurgapen almena gutxiagotzen da, biodibertsitatearentzako mehatxeak areagotu, eta bar. Azken finean, esan genezake Greenpeace eta World Wide Foundation bezalako nazioarteko talde ekologistetatik hasi eta Euskal Herriko baserritarretaraino guztiok degola barneratuta basoek zenduta egon behar dutela. Baso jabeek duten erronkani aurre egiteko Basotik Fundazioak kudeaketa zerbitzu integral bat eskaintzen die. Landaketatik hasi eta txanda bukararaino basoren kudeaketaren arduradun fundazio bilakatzen da. Kontratu bat sinatzen dugu fundazioaren eta baso jabeen artean, eta kontratu honen bidez familiek basoen jabetza mantentzen dute eta kudeaketa fundazioaren eskutik. Gure proposamena 2024 urtean eman genuen jakitera eta zentzu honetan baso jabeen aldetik oso harrera. Ona izan du fundazioak, egun 750 familia baino gehiago hurbildu dira, proposamen bat jasotzeko interesa dutenak, eta loragoi kontratu baino gehiago, sinatu ditugu. Basotik Fundazioak egun Gipuzkoan Hostozabalen eta Koniferen arteko oreka mantentzeko helburua du. Helburua hau betetzeko lurralde osoaren ikuspuntua du proiektuak. Fokua ez da baso konkretu edo herri konkretu batean jartzen, baizik eta Gipuzkoa osoko errealitatean. Baso bakoitzari dagokion proposamena prestatzeko berriz, helburu hau kontutan izan da irizpide teknikoak ere uztartzen dira. Irizpide tekniko hauek eta lehen aipatutako oreka hori mantentzeko helburua uztartuta, Basotik Fundazioak bere proposamena prestatzen dio baso jabe bakoitzari. Batzuetan bai, egurreko izpenera bideratzen dira proposamenak, baina kasu askotan bero ekaboz datorren basoari laguntzen zaio, bertako espeziak babestu eta indartzera bideratzen dira, biodibertsitatea sustatzera, eta bar, zentzu honetan elementu gakoa dibertsifikazioa da. Guretzako, eta ulertzen dugu fokuak Gipuzkoa osoan izateak dibertsifikazio honi laguntzen diola neurri handi batean.
Debagoieneko eskualdean basolurren egoera antzekoa da Gipuzkoako gainerako lurraldearekin. Badaude adibide batzuk, adibidez Elgeetako kasuan, basolurren ia 100% jabitza pribatukoa da, eta horrek bai berezitasuna ematen dio. Zentzu honetan egia da banda marroiaren gaitzak agian beste eskualde batzuetan baino indar handiagoarekin jo duela, eta baita ere, guk proposamen aurrez aurre aurkezten diegunean basojabei, Debagoieneko basojabeek badute beste eskualde batzuetako basojabeek baino esperientzia da erlazio handiagoa, oraindik ere. Egun lehen aipatutako 750 familia horietatik 120 inguru dira Debagoiena eskualdekoak, beraz, zentzu honetan egia pisu handiagoa, erlazio handiagoa duela basogintzak Debagoien eskualdean beste batzuen aldean, oraindik ere. Basoen bueltako ekimenak ez dituzte bakarrik erakunde publikoek bultzatu eta gurean Debagoienean ere badugu horren adibiderik. Kukubaso elkartea da horietako bat, Bergaran sortutako elkartea. Bertako kidetako batekin izan da Goia Tzarana. Ainhoa Agirrebeña, kaixo. Kaixo. Tira, Kukubaso elkartea bertako basoa berreskuratzeko helburuarekin sortu zen, zergatik? Bueno, hasieran ikusten dut izan zala hainbat hiritarroi pixkat eta batez ere pandemia garaixan, ez da, danoko lan pixkatxoa mendialdera irtetzera, hori baino gehiago bihartu gintuzten garai horretan, pixkatxo bat igual konstiente ginen zein egoeratan topatzen ginuzen gure basuak, landaketak, mendixak, eta ikusten ginen pixkat pandemia aurretik txingola marroia edo banda marroiak zer nolako kalteak eragitzen zituen, eta horren ondorioz, hainbat sail guztiz matarraza bidez edo arraseko mosketa bidez guztiz desegin da, eta pixkat inguruan benetan triste bezala, ez da? Eta batez borrek sortu zozkun pixka bat kezka bat, ez? Esaten ginoan, oinarte gauzak indien moduan izanak ona ekarri bagaitxu, hemendik aurrera zer. Orain artekoarekin desadoz, aurrera begira zer, zuen ustez nolakoa izan behar du basoen kudeaketak, ze helburu finkatu zen dituzten? Gure kasuan, azteko gure helburu nagusietako bat izan zen Bergara mailan herri lurrak berreskuratzea, ze oso portzentai altu baten esku pribatuetan zeren, baina gero pixkatu orokorrian esan da, azkenean guk uste dugu basuak beste hainbat ez dakit, itxasuak eta pixkat naturak orokorrian ez, badauzkala guri emateko gauza asko, ez bakarrik kudeaketa edo onura ekonomikoa dienak, eta gainera guretzako bihar-biharrezkoak dienak, ez? Eta gero noski, pixkatxo bat pedagogia lan eitxia, ez? Askotan egisa da, gero eta urbanuak gazen gizarte honetan, naturarekiko eta mendiarekiko lotura hori desegitzen jun izan dela. Zer dan zuen ustez guztion onerako izango litzatekeen hori? Zuek eredu jasangarri moduan ulertzen duzuen hori. Esate baterako, zer landatu beharko litzateke? Guk usten dugu, azteko baso bat ez da zuhaitza bakarrik. Baso bat osatzen dabe, zugaitzek, animalixek, hainbat aspektuk, ez? Azkenean ekosistema komplexu bat izaten da, eta orduan guk uste duguna dela, hori zaindu behar dugu, zaitxik frogatuta dago azken urtetan bioaniztasunean izugarrizko berakada emon dela. Zer da baso jasangarri bat? Hori, bioaniztasuna sustatuko da bena, airea garbitzuko da bena, jendiari emango dutzen aukera aisialdian gozatzeko eta ibiltzeko, hainbat balore ekosistemikoak deitzen
jakue gaur egun, ezta? Eta hainbat arlo desberdin, adibidez, uren kudeaketa be oso garrantzitsua da. Bueno, hainbat arlo desberdin die eta danak hartu behar diela, hori da guretzako jasangarritza izatea, ezta? Pixkatxo bat dana edukitzea kontutan, ez finkatzea bakarrik, helburu bakar baten, ezta? Izan dela pixkat gure ustez oinarte gertatu dena. Hemen Ainhoa Agirre Etxeberriko lursailean gaude, eta hau zuentzako erakusleio moduko bat ere bada. Konta iguzu zergatik eta zer dan bertan daukaguna. Bai, hasteko izan da gainera gure lehengoko saia, bai? Lehengoko eskuhartziak egin dituguna, eta da sailtxo bat lagapenean jaso ginuna. Lagapena da azkenean lan itxeko modu bat nun lurjabia jabetza eukitzen jarraitzen dau, bai, lursaila beraiena da, baina ematen dotza kasu honetan kukubas hori, hainbat urtetarako kudeatzeko eskubidea, kontratu pribatu baten bidez. Urte kopuru baterako izaten da beti? Gure kasuan 25 urtetarako. Bi lagapen sinatu ditugu, bi sail txikitxonak, eta bisetan 25 urtetarako inditzugu. Hau, sail hau konkretuki aurretik larre izandakoa zen, beraz ez egon berezko olako birsortze potenterik, bai? Zer leku batzuetan, gero azken finean batzuetan behor zalantza sortzen da, eta hartzen duzu eta landaketa eta edo bai, edo ez, ze batzuetan ez da biharrezkoa, batzuetan natura badator bere lana itxen, eta berez badoi garai baten egondako espeziak bir sortzen, eta bar. Baina kasu honetan larria izandakoa zen, eta orduan, pixkat eskutxo bat bota dut zau. Pixkat denpora horrek moste aldera, eta bai, eta gisa da guretzako, hau da pixkatxo gure sail kutsuna, ez da? Porque, hemen inginu zen 3 momentu ezberdinetan inditzugu landaketak, ikusten dozuenez gure mintegitxua sortu dugu bai, eta bertan daren landariak die inguruan jasotako eskurretatik sortutakoak. Eta, aurten ja gutxi batzuk landatu ditugu ja, eta, helburua da, poliki-poliki be, gero landaketetan erabiliko ditugun zuhaitz landariak bertatik ateratzeko jutia. Eta hemen, ze espezie sartu dituzue? Pixka danetik, beti bezala saiatzen pixka danetik sartzen. Sartu dugu bereziki aritza, lizarra, agina, gorostixa, makatzak, elorrixak, saiatzen gara pixkatxo bat gauza desberdinak sartzen. Eta gero hemen hor bekalde horretan bereziki artia sartu dugu, nahi baduzu ikusten dugu. Hor lurzorua oso eskaxa zen eta haitz asko zegoen, eta orduan horretarako bereziki egokixa zen artia, eta gainera uste dugu ikusitza pixkat inguruan perimetroan daren zuhaitzak ikusitza lehen hartadi bat izango zala. Orduan, pixkatxo bat, beti saiatzen ga hori pixkat kontutan eukitzen, zer egongo litzaken lehen, ze azkenean hori da berez indarrez aterako dana. 2021ko maiatzean sortu zinetenetik ari zarete, apurka tartean Bergarako udalarekin hitzarmena ere sinatu duzue, zertan laguntzen du horrek? Guretzako lehen aipatu dugun helburu nagusietako bat herri lurren berreskuratze horretan ezinbesteko erremintza izan da, ezta? Honezkero bi lur erosketa deialdi zabaldu ditu dalak, bat 2022an aurra itxita dagoen, eta 2023koa oin dala gutxi esleitu da, eta atera die baina, eta horre itxen dana da, deialdi bidez, deialdi publiko bidez, lur jabiak interesa daukenak, beraien lurrak eskaintzen dutze udalari, eta baldintza batzuekin, argi eta garbi, eta lehentasunak finkatuz, itxen da erosketa bat, ez? Orduan, hori guretzako oso garrantzitsua da, azkenean baliabide diru baliabide horrek guk ez dauzko, guk ezingo ginuke hortik jo. Orduan, guk lana eta beraiek. Hori da, eurek erosketa egin eta zuek kudeatu ostean. Bai, kudeak eta berez herri lurrena udalarena da, baina gu beti gare, guk bi lagapen horrez gain, egin ditugun eskuhartziak
herri lurretan izan die. Herri mailako elkartea delako, Kuku Baso, ezagutzen duzu, halako izaera duen beste elkarterik hemen inguruotan? Bai, badare, adibidez Plentxin badago, Soraluzeko baso biziak elkartea, Eibarren eta Elgoibarren be bai, Lorrixo bat txondo inguruan be badago. Bazkidek finantzatzen zaituztete, zeintzu dira pixka bat ez zuen helburuekin, zuen proiektuarekin bat egiten duten norbanako eta herri eragile elkarte horiek? Bueno, norbanakoak hori 115 bat bazkide ingurukiko ditugu oin, eta gero dozena bat bazkide babesle deitzen ditugunak, izaten dira enpresa, denda, taberna, beste. Eta gero badare behin inguruko, azkenean gero pixka proiektu gaitzen dugu lan, bai? Adibidez, kasu honetan bezala, sail hau eskuratu ginunean, prestatu ginun proiektu bat, aurkeztu ginun udalian, eta gero beste hainbat lekutan, pixkatxo bat dirua lortze aldera. Orduan, bazkide izan barik badare enpresa kooperatibak inguruan darenak, aldaben einean eta interesa dauken einean laguntzen dozkoenak hori proiektu konkretu horreitarako. Eta Kuku Baso, elkartearen izena nondik dator? Kuku Baso dator, ez dakit ontsen ikusiko dan, baina handagon zubi handi hau da abiadura handiko trenan zubixa, eta bukaeran lehen zegon basotxo bat, deitzen zen Kuku Baso. Pasatzen dena da, abiadura handiko trenen lanek deusestatu egin zeben, hor tunel badago eta dia desagertu zen. Orduan pixkat, oroigarri moduan edo behintzat desazteko, erabaki ginen izen hori jartzea. Eskerrik asko, Ainhoa. Zeuei, mila esker. Heldu gara gaurko saioaren bukaerara eta ikusi duzuen moduan gai konplexua da basoena. Konplexua eta etorkizunera begira erronka handiak ekarriko dituena. Gaurtik heltzak komeni den erronkak. Hurrengora arte.